Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea. Kaixo, ongi etorri. Gaur ASMRren inguruan ariko gara. Ongi etorri ASMR podcast honetara. Ez, ni de coña Begoña, yo ASMR no. Ez. Moztu dezu magia. Zeba, ez, giro polita sortzen ari ginen hemen, lehenengo aldirako, garazi, kagua fiesta, Es que estia. maten como ASMR, hola. Bueno, orkestuko, a ver, Que no. profesionaltasun pizka bat. Mesedez, lehenik eta behin, orkezpena. Hemen apuntatuta euskadala izen guztiak. Lehen aldia denez, Naiara, Javi, eta Garazi, eta ni. Apuntatuta daukazu nire? aitzol. Bueno, zer da hau? Naiara, zer da hau? Aizkorre podcasta. Gure... No, ez da? Ez da? Ez dut nahi? Ez. De coña. Bueno, gaur, Biriki podcastaren lehenengo kapituluan gaude, eta zertaz hitz egingo dugu, aitzol? Gaur itzengo dugu gure lehen aldia denez, lehen aldien inguruan, ze gaur gure lehen atala da, podcast honen inguruko lehen ezala. Eta hori, dugu egongo gara, Naiara eta biok normalean, pues, gure aurpegi preziosoak zuek ikusi ditzazuen, etan edukiko ditugu lagun desberdinak gure artean, gaurkoan aipatu bezala, Garazi eta Javi. Explicación, niña. Eta, txuleta. Eta, hombre, Eta. zuek ez duzuek karri zer, nahi torrenez oso formal, egin ditut etxerako lanak, eta zuek zer mugikorrarekin, Bai. esterik ez. Tecnología, punta a punta. Bueno, lehenengo aldien inguruan hitz egingo dugu, zure lehen podcasta da, Naiara? Bai, nire podcasta da, eta, bueno, pixkat urduri nago, Zer ba? zagitzuek, zagitolan, hemen kamera. Gauza asko, nola ipini, eskuak non ipini, hemen, beso hartu. Gerturatzea, Tena bat bihiru guntxotu. Ez dugu grabatu, baina aitortuko dut egon garela guztiak mugikorrarekin, gure iak begiratzen hasi aurretik, gure lehen aldia. Zu hasi zara eta ja guztiak erori gara hor. Tendentzia, azken hori pasa. Ezen dakatzen, tendentziak denbora guztian, tendentzia. Bueno, eta zuen lehen podcasta da? Baita ere. Bai, nirea be bai. Bai. Urduri be bai. Ze ba? Osuru. Hola, zeba, pues lehen aldia da, ez dakit, aurkituko dugu, bueno, azteko gominolak, hori, Jartz. señale ona da, Señale ona gominolak. Lase egoteko edo azukra igotzeko eta baso. Crazy. Eta ura ere bai jarri digute ura. bueno, dekorazio Batzuek. moduan, baita. Osea, Eta zer espero duzuen podcast honen inguruan? Bueno, gauzak interesgarriak aipatuko ditugu, holan, gaur, bueno, lehen aldiak, nik uste gai oso zabala da, oso interesgarria. Eta pixkat bai gazteok gure ikuspuntuak kaleratzea eta gazteok gure tartetxoa ukitzea. Honi buruz hitz egiteko. gainera gazteak izan da, nik uste, lehen aldi pillo euki ditugula. Eta gainera, Bai. recientemente, nik uste. Bai. Kostatzen zaizue lehen aldiei edo lehen esperientziei aurre egitea? Bueno, depende zein, baina batzuk bai. Depende zer. Adibidez, jo que se, ni adibidez, klase berrietara heltzen naizenean, bai klase ikasteko klasetan edo extraeskolarreteko klasetara heltzen naizenean, pixkat noa beldurrarekin. Ean nora aurkituko dudan, adibidez, podcast berrira etorri nintzenean, holan heldu nintzenek, que me voy a encontrar? Kagau. Norre hongo da, norkez ezagutuko ditut, Somatzen duzue, lotu duzue lehen aldia hori beldurrarekin beti bat dator, edo izan duzuen noizbait lehen aldiren bat, egon zaretela oso seguru zuen buruaz? ez dakit, Ez que lehen aldia zerbait oso handia izan daiteke, ala zerbait oso txikia. Izan daiteke gofre bat janduzun lehenengo aldia, eta nik uste dut beldurra diozu gofreari. Gofreari. Zenun lehen aldia. Claro, ogartzen zara horretaz? Ba, ez. Nigoratzen nuen lehenengo pizza jan nuenean. Eta nola horretzen zara, horretaz. Oso nagusitxu jan nuelako, igual bai. zazpi sortzi urterekin, eta, vamos, maravilla. Zan zen, Zein zaporekoan. Jamon jorretak eso. pina gabe ez da. Ba, niri pina gustatzen zait. Eta janduzu pinarekin? Bai. Josuz, nola konta eguzu, zeniz? Nolako izan zazure lehen aldia. Bai. Zergatik, batez ere zergatik. Bada pizza, ogia, tomatea, gazta, tapina, normal. Gazta, bakarrik eta pina? Hombre, ez, baseuka ez dakita den jamon jore. Ez dakiten gogoratzen. No, pizza tropical, izan daiteke hori. Bai, baina pina Bai, dut. bla, Hawaiana. Bueno, depende.
Soilik piñakin edo beste fruituak baita, en plan, tropikal. Goratzen. Zena baina Frutu piña tropikalak. eta ondo dago, piña, ez dakit, piña gustatzen zain papitzan, bai. Ez? Hori ez da gauza bera, begira, patata eta arrautza gustatu zaizut eta patata tortilla gustatu. Patata tortilla tipularekin. Eta tomatea ez baina ketchup bai. Ez da gauza bera. Bueno, ongitorri sukaldaritza sekzio honetara, bapatean... Eta orain Carlos Arguiñano sartu... Ez, mesedez. Bueno, Gonbidatu berria daukagu gaur. Baina lehen aldiak bueltatuko gara, horretara. Venga. Zein izan da zuen lehen aldi zaiena? Gogoratzen dut. Lehen aipatu tori klaseena, ni hemen Barakaldon ikasi nuen, DBH laugarren mailara arte, eta gero batxiergoa egitera Bilbora joan nintzen. Eta aldaketa hori izan zen pixkat, nire bizitza osoan izan dituen lagun hoien harremana egunerokotasunean euki ez izatera, eta batean Bilbora joatea hor super Bilbo hiri handia dela. No pa tanto. Un poco la ciudad no es para mí. No pa tanto. Así, chico del pueblo, Chico de pueblo, Chico del pueblo. Bai, herrikoa. Ez, baina pixkat beldurrekin hartu nuen, baina gero, vamos, impresionantea batxiergoa eta egin dituen harremanak bai. Ba, entzeko zerbait esango nuke ez dakitagian unibertsitatea edo selektibitatea, ni urduri nengoen. Osea, ez asko, ezen drama bat, baina ez dakitolako gauza handiak ez. Ni horrek. Lagusia egiten zaren enean, pues, aunque high level. High level. Bai, zereari batez ere, como que hype asko ematen diot, en plan, jo, zelea, eta gero agian, Ez. bai, gero agian ez hainbesterako. Ez. Baina hasieran como que eta urduri jatzen zea bai. Eta, zeurean? Nire lehengo aldia, pues, ez dakit, ez dut oroitzen, baina, bai, adibidez, pues ni baita beste eskolara batean aldatu nintzen, baina ez dakit uste dut, lehen komentatutakoa, lehen aldietan, como que super beldurtuta gaude, super orduri, eta gero, nik eskolaz aldatu nintzenean, zu bezala, gero, harreman super politak egin nituen, eta jende super polita ezagutu nun, eta ez dakit, lehen aldiak batzutan, oso politak gira, eta oroitzeko. Eta zure aitzol? Eskerrik asko galdetzagatik. Zerregatik. Nik uste nire lehen aldi zaiena psikologoko lehen kontsulta izan zen. Aurre egin behar izatea egoera horri, laguntza eskatu behar izatea, kokatzen zaitu bapatean ahultasun puntu baten, eta oso, baitu, psikologoa zain, bai. Psikologoa izan alda gai tabu bat batzutan, Bai. pertsona batzuentzat. Baina esan zean psikologak, egin duzun gauza hau, osea, ona sartze esan da, egin duzun gauzarik zaiena. Hemendik aurrera, jazta. Spoiler, ez da gea. Ez, gero izan ditut beste momentu batzuk, zaiak izan direnak. Hombre, bai. Zaiena darikoa psikologora joatua, bai, momentu honetan, bai. Aurregin behar izan dio dena modu kontziente batean, gero gertatu zaizkit gauzak eta gertatzen dira gauzak, pues, tatokau. Gertatu direlako. Tatokau eta listo, baina bai. Lehen aldiak. Bueno, agian guztiontzat izan litekeen lehen aldi zaila, agian izan zen kuarentena, eta pandemia garaia, zagit, bueno, nire lehenengo aldia zan kuarentena. Bai. No, ez oituta. Nire lehenengo pandemia, zea raro, ez? Ez que oikoza, Bai, eran etzean giltzapetuta, ez dakit, ez Bai, goletuta, eta bai. Bai, egia da, nire aldia ere etxean sartuta nengoela, osea, baina zenbat hilabete. Ba, Bi edo. Biterdi. Bi luze, bai. bai. Geraldatu zen, como que orduete gona zinen kalean, eta gero... Gogoratzaren lehenengo ateraldia be bai. Bai. Eskularroekin, maskariarekin, inolukitu gabe. Ni zore gatu nintzen ateatzean kalera. Bai, hori lehenengo aldia kalera jaisten, kriston zorabiamendua hartu. Bai, ez dakit zergatik. Osea, atera nintzen eta dena oso handia da zen. Osea, ez dakit eraikinak edo zer, atera nintzen eta zen como, ostras. Eta manengoen oran como, me caigo. Benetan, osea, oso txarra izan zen. Bai, zoregatuta, pero pillo. Bai. Ba, nire lehen ateraldi hori esan zen, gordetzen dudan momenturik oberentatiko bat. Bai, oso posik, zegit topatu nuen jendea, duela askez nuela ikusten, gainera bizikleta hartu nuen eta paseatzen eta oso modu kutxun baten gordetzen dut. Osea, ez zen lehen aldi txar bat izan. Eta ni ia lurrera, ze ondo, bai. Bueno,
Lehen aldiak bakoitzak bere modura Gazten ditu. hartzen ditu. Nire lehen alditzarrena gara horretan izan zen PCR-a egitea, lehen PCR-a. Gorroto nun, zetzarto pasan nun, aiene. Ebia da, orain esan dizu. Lehen aldi hori ez dut inoiraztu. Azkar mesede. Baina, betan erdikun, zitu gehiago. Es que, o sea, oso txarto pasatu nuen benetan, izan zen como, nana, que esto no duele. Baina, oza, da burro. O sea, nabitu bintzen auken, como que... Horregatik zore betu zinen. Horregatik izan zen, ja, sekuela. Eta ja, pu. Lehenaldi historikoak atera dituzu plazera. Ze, klaro, hori guretzako lehenaldi bat izan zen, momentu historiko bat, eta niego naiz etxean pentsatzen eta jendeak bizi izan dituen lehenaldi historikoetatik, adibidez, txokolatea jan zuten lehenaldia Europan, edo sua egin zuten lehenaldia historia aurrean. Bideatu beharko bazenute, lehenaldia bizi behar duzen momentu batera, historikoki, zein izango litzateke. Wow. Haze galdera. Errepikatu alduzu, mesire. Bai, imaginatu, Joan Barzarela, denbora bidai baten, bai, historiako momentu batera, zeinetan, momentu horretan, gauza hori lehen aldiz gertatzen zen. Adibidez, argia, vale, elektrizitatea, heltzen den lehen une horretan, hori bizi nahi duzun. Edo, ez dakit, edo gurpila asmatu zuten, wow, edo lehen hegazkin bidaia, zein biziko zenuketen. Ni adibidez, ez nuke biziko, pizza batean, pina, jartzaren lehen momentua, zenik ezak ez egin momentutan, aukeratu zuten lehen aldi hori. Eta pinatxo izateekin, eta horri buruzte. Pina? Hori da... Osa, pina, esan du. Huetan gaude, sukaldaritza programarekin. Hori kriminala Como bat. que no. Wow. Ebitatu duzuen era galdera, Eta oso ondo ebitatu du. Katerna hori da, pentsatzen da. Eta eskaria, zera puntatu. Betatea inaz, agian lehen margolanak edo kobazuloetan, Eta nien bengelitu nahiz ezakit, zer esan, ezakit. eski zaila da, Bai. Eske, Galdera komplexko. Zako galdera. galdera errazago bat nahiago duzuen. Venga. Mesidiz. Pues, momentu historikoarena, noma bez dautxitza. Ez que ez da kontenido ematen, eta ni denbora guztian. Zuk zein biziko zenuke? Ni zein biziko nukeen lehenengo aldi bat, arrakastan da izan duen pelikula bat lehenengo aldiz ikustea, sinema baten. Singing in the Rain, Cantando bajo la lluvia. Osa, pelikula historiko bat da, eta da lehen aldia edo lehen aldetarikoa kolorea erabiltzen dena. Ginen du. Edo el mago de Oz, berdin zait, dugu zero goz. Da kolorea erabiltzen duten lehenengo aldia. Osa, bizinaiko nuke, jende horrek daukan erreakzioa gu hain ohituta gauden gauz horretara. Batzen. Osa, imaginatu zu sinema batean, zaudela ez eta zupak izu, zer gertatuko den pelikula. Bai. Eta eserten zara, eta momentu horretan Judy Garranek ata erekitzen du, eta kolorea eta jende guztia. Osa da, jendearen erreakzioa ikusta. Ni horretarako dingo nuke bidaia atzeko dago. Osa, aintzinaroa. Wow. Bai. Eta Titanicra jongo zinateke. Imaginatzen, Titanicera zoazela eta badakizula zer gertatu. Ja, eta zein gozu. Sema hundi. Hau izan da, lehenengo aldiera, lehen aldia, Titanica. Baina, jendea salbatuko zenuke, edo bintzat zaiatu, tipa izatu, kontuz, ez daki. Gero gertatzen da la ruptura espazio-temporal, el agujero. Bueno, hori esaten dute. Egia da, izan daiteke. En plan, zerbait mugitzen dut, eta bapatien hau ez da biriki podcast deitzen, hau da... ASMR podcast bat. ASMR podcast bat, eta guztio jaten dugu pizza pinarekin. Claro. Baitu, egun batean pizza karriko dut pinarekin, eta dena frogatuko duzuen. Bai, ikusten dute pina frogatzen pizza batean. Ikusteko dago. Beno, pasako gara, urrengo atalera, apuntatu bitartean, eta gu aurrera jengo gara urrengo atalera, bai? Bueno, eta oin guztiok dekogula mugikorrak mai gainean, zein izan zan zuen lehenengo aldia sareak eukitzen? Nire gurasoek, zantziaten, ez duzu Instagram eukiko 15 urte dituzuen arte. Eta nia 12 urteekin Instagram egin nuen, eta ipini nuen, nia 960koa. Eta hor dago niño. Banik ez. Ez que mugikorra nahiko berandu eukin nuen ikuste. Abian, DBH lehenengo mailan. Bueno, niretzat behintzat berandu da, zen nire klasekoek, agian 5. mailan eugizuten. Bai, normal. Lehen eskuentzako. Bai, olako, agian, bueno, Nokia edo olako ez daki paina... Alcatel.
Ez, bai, de tapan, joda. Bai, baina ez nuen eskutatu, oza, mugikorra erosi eta Instagram jarri. Eta gurasoek ez zuten ez esan, así que... Zeuen sare soziala, lehenengoa, Instagrama izan zen. Bai. Bai. Irurena? Bai. Ez, nire lehenengo sare sozial, bueno, WhatsAppa izan zen, baina hori ezagitek kontatzen baduen. Eta nire lehenengo sare sozial izan zen TikToka. Eta gainera... TikTok edo Musical.ly. Musikalina izan zen Porque, claro, Claro, nire lagunak musikaliz zuten, baina nik eukinueran nire lehenengo ikorra eta deskargatu nuenean, ja TikToka zan, osea... Baina bai, osea, justo transizio horretan deskargatu nuen TikToka, baina, klaro, nire gurasoena zan, en plan, TikToka auki dezakezu, baina zure aurpegia erakutzi gabe. Odoan egiten ditu TikTokak nire aurpegia erakutzi gabe. Hori botiko, no, da, negarre egiten. Hola, hemendik bera. Holan. Eta... Eta burua moztuta. A ver. Bueno, eta zer biltzen zenuten sare horietara sartzen lehenengo aldiz? Zer espero zenuten? Edo, zertarako? A ber, bagia esan, gente famatua jarraitzeko. Sinceramente. Bai. Ez dakite, abeslariak edo influencerrak, baita. Baina, momentu horretan, Nik egin nuen nire lagun batek nirekin historia bat igo zuen, eta hori berrigotzeko, horretarako egin nuen. Eta ez nuen asko, espero, eta ez nire bizitzan ez zuen aldaketa handirik izan, baina bizkat lagunen kuadrillatik ez aldentzeko, osea, guztak Instagrama zaukaten, Bai. eta bizkat gai hori de es que soy el único que no tiene, eta horrelako gauzak, eka oino el FOMO asko. Amai urterekin FOMO, bai. bai, Bai, bueno, nik egin nun Instagrama kuarentenan, de hecho. Osea, ez dakit agian martzoan edo, bai, hasi zen kuarentena, eta izan zen, sin más, aspertutan nengoelako, eta historiak igotzeko, eta sin más. Eta zure lehenengo aldia, zareak eukitzen? Nire lehenengo sare soziala... eske... 20. Ez dakit komentatzeko aukera daukazuen etxean, baina komentatu mesedez ni bezala 20 irabili duzuela, esentitzeko hain zaharra. 20, ni irabili nuen 20, baina oso gutxi, zen nila nengoenen el deklibe de 20. Eta gero nik egin nuen Facebook, eta gero Instagram. Eta jazta, TikTok ez daukat adibidez. Ba, eski, orain pentsatzen nahi naiz, bilatu nahi dut nire lehenengo publikazioa Instagram. Bega, mesu. Wow, Venga, bai, da. Instagramen, lehenengoan. Baina, historia edo, bueno, eski publikazio ez da. Lehenengo, bai, eragitaratzea. Eta hori noa behetzen da, eski esan modu gerra. Ez baina hemen, ala historian. Ez begiatuz, claro, que tú eres el tipo de gente, A ber, jaten zarela borratzen, denbora pasa. bai, eski ez bazait gustatzen, update, oza, ez. Update, bai. Eta, baina, aurrekat, Birikiniu, hau, eski... zeure Badira. lehenengo fake, bueno, zein da zeure lehenengo adipare. Biladetzen, como, ez daki, a ver. Ez, ni ez doke pro. Ez dut ez ere zabatu. Nik ez? Anik bai. Nik ere ez, nik oso Baina- gutxi igo dut. Nik ez dituz gauzak alabalala igotzen, Alabalala. Baina ez da hori, baina eske bizitzak momentu ezberdinak. Bai. Claro. Eske uste dut nire lehenengo historia Instagramen bazen, bakizu hor gamunak ateratzen diren Rudolf horik dantzatzen dutenak. Jingle bells, hori izan zen uste dut, bideo bat horri buruz zola egiten, oza, dinot, nire lehenengo publikazioa gorrako zerbait izan. Ondo. A ver. Abeitu, ke mono. Ikusi nahi baduzu jarraitu barko gaituz ez dizu erakutzeko. Hori da. Osea, followerrak berritugu. Así que... Clickbait. Zeurea? Bueno, ez dit batzen, baina ustot nerea izan zara, bueno, nerea aurpegia zen maz, en plan, hemendik ona, ezakit, oso txikia nintzen, nire lehen argazkiak igotzen, eta gero, pues, eskeitarekin, baina, klaro, ja ez ditut, ezabatu nituen, porque, bai, eskeitarekin. Baina, Ruso gauzak. baina mitikaz Nik- fotos lan Tumblr, edo modan zegoena, Tumblr. eta gaur egun ja. Orain aestetik deitzen dena. Hori da. Patetik, aztetik. Deitzen nire lehenengo argitarapena baita, dantzako irudi bat da. Barkai oso, baina homostu behar dut, eta erakutsi behar dut Rudolfa dantzatzen, porque esto es que... A ver, erakutsi. Ui, madre. Ai, bai. Gero jarriko dugu, erakutzen badiguzu, gero jarriko dugu guzti digusteko, Qué pena. Ez está cargado. Madre mía. Un angelito en redes sociales. Bueno, corramos un estúpido velo, esaten dena.
Estupidísimo. Bale, eta zeuen... Boto egon hori zuen birikitik, osea, ja, Bai. bolan... Osa, nahikoa dizaudete zeuen sare sozialetara, zora gitaratzen zoazte, kentzitu zuen zeuen lehenengo aldiak, eta gaur egungo zeuen egunerokotasunean bihurtu dira momentu potente batean. Eta nire kontua da, zer egin zenuten orduan, amataldia gertatu zenean. Bai. Geure lehenengo amataldia. Momentu historiko bat. Beste Bai, bat, bai. Beste bat. Beste bat, Para norbaitek nahiko du momentu historiko hau bizi. No, ez da atraktiboa, Ez dut uste. Nire instituton adibidez, vamos, parecía el apocalipsis. Mundu guztia, ¿cómo voy a cargar el móvil? Zer egingo du, no sé qué, nola abisatuko ditu nire gurasoak, eta nire lagunak esan genuen. ¿Cómo? Non egiten du nire bazkaria, por favor. Gurasoak lanean eta ni hemen, Osa, zeure lehenengo pentsamendua, izan zen, bai, eta ez dakit merezi duzun. Se hacen, o no, el microondas no funciona. bai. hasi, Eta jendea paranoiak egiten en plan, hirugarren mundu gerra heldu da, ja, hilko gara guztiak, holan, bai. Jo, nire unibertsitatean nahiko lasai zeuden guztiak, Gainera, aurkezpen bat egin bat nuen, eta egin genuen. Osea, internet barik argirik gabe esan zuen. Aldu zuen eran prestatu, baina ez dugu, ez dugu egunez aldatuko. Holan esan zuen, eta ni, bale, arbela meseter ez edo zeroa, eta ez dakit aurkezpena egiteko. Bai. Holan izan zen lehen aldia. Bai, amataldian. Nire lehenengo pentsamendua izan zen, ospitalean dagoen jendea, bai. edo ebakuntza batean, osea, momentu... Bai, edo konekta daudenak, Eta edo... hor deskubritu nuen, ospitalea dokatela generadore bat esa matatzeko. Atzo enteratu Ez dakitzen bat, autonomoki lan egiteko ez dakitzen bat denbora. Ah, ni hori enteratu naz? Lehenengo aldi. Ointza beza. Ja. Aukeratzea, egongo naiz mugikorrik gabe, edo, baina... Baina holan mundu, en plan, pertsona pila eta ez dakit zenbat herrialdetan gertatu den, baina, bai, osea, Bi. bueno, bi herrialdetan gertatu da, baina, multitud. Ordaz. baina, bueno, bai, osea, inkomunikatuta egon da, izan zen, como, bulo pila zenekien zer gertatzen ari izan, batzuk esaten zuten, Tramsela, beste batzuk Putin igopau. eta Petronore erretzen ari zela baita entzun nun, eta bueno, baina nolabait inkomunikatuta egon da, jende asko, beretzetik erantzunen bila atera zan, eta, bueno, pixkat mugitu gara gehiago, ez? Ah, gauza bat, eta Bakarra, edo bi. Eta metroa? Zeni etxera bueltatzeko hotela, Zezki autobusik gabe nengo baita. Ni suerta izan nuen eta lagun batek kotxe ekarri zian, orduan. Baina errepidea kotxez beteta zegoen. Bai. Orduan bi ordu hortu. Ez zen beste, Ah, bueno. Ordu 40 minutu askoz jota. Bueno. Irratia erantzuten. Bai. Irratia. Spotify gabe, egon ginen lehenengo aldian. Akaso que no seas premium, como yo, Bueno, nik spam txiki bat ingot, badago Amerigo deitzen den aplikazio bat olan abestiak deskargatzeko eta karpetetan ordenatu ditzakezu abestiak, eta super ongi dago, porque, claro, ni bueltatu nintzen etzera musikarekin, osea, nik zaukote Spotify, eta Ez dakoz Spotify? Azaldu hori, eta mesedez. birriala, ezagit bakarra izen, baina ez daukat, bez. Birrialak. Ez, baina horik ez bakarrak azabatzen dira, ez? Ez gordetzen era. Noretez eskizu zeuretzako, ikusi alduzu zein den zeure lehenengo birreia. Baina beste... Pina pizza bat jaten, segurament. Apuntatu, urrengo podcastean, Ez. biriki pizza pinarekin. Urengo atalean, ekarri behar duzu. Ekarriko dut, 100%. Mira, Bai. 100%. Ba, hau, geratzen da grabatuta, urrengo baterako. Froga dauka baita. Eta ez dakit, apuntatu. Goldot eskuan. Ni. Apuntatu. Pina pizza karri behar duela. Bai. Ez dakit egon goden Javi gurekin urrengo atalean. Dakit. Garazi etortzen denerako pizza karri behar duela. Pena bat. Eta gure urrengo kideari paso eman marko diogu. Bai, Ea zer ekartzen duen. bai, ea. Eskerrik asko, bikote. Zein da Bai. kamara. Pizza piña. Apuntatuta. Oso ondo. Pizza piña. Ale, ba. Bueno, placer bat izan da, zuekin lehen aliei iruz, itzitea, eta bueno. Ez. Ez. Buelta bat eman behar diogu, buelta bat eman behar diogu. Bai, Ni de coña begoña. bueno, ondo izan, eta urrengora arte. Eskerrik asko. Mi esker. Beno ba, geurekin daukagu Ibain apuntatzeko
Podatu, zahaztu, Etortzen zaretenan guztiak edukiko dut. Zuretila modukoa, Tatuajeak jarrita leku guztietatik, zeuen izan. Ero egite baduzu egunero, Bueno, zure lehenengo aldia, geurekin. Hori da, lehenengo aldia, Biriki podcasten, eta lehenengo aldia, honako aulki arraro batean ez eita, Bai, pilates, aulki deitu alba pilota jau, bat. Bai, agian kontrolatu da jendea. Onarte iritzi baldin bazarete, gaundela, hola, denbora guztian. Porque esto es buenísimo para la circulación. Claro, gimnasia rítmica hau. Bueno, eta zeu kalera atera zara, jendeari galdetzeko, lehenengo aldiz, kalean. Lehenengo aldiz kalean ez, lehenengo aldiz, jendea etxoten duela Biriki podcast, ez? Bueno, gehienetan, azkenean, jendea zekien zer zen, baina, interesgarria gondira, bai, erantzunak eta erreakzioak. Pero nekin ikusten dira duzunez, plan beraniego. Pasión. Biriki Fashion, ez? Fashion, Da, Biriki Fashion. Línea de moda. Hombre, Ikusiko dugu bideoan? bai, erto. Bai. Venga, vamos. Jartzen dugu bidea. Bidea sartuko dugu. Badakizu zer den Biriki podcasta? Ez. Biriki ernesteko Bai, hori da gauza bat, eta Biriki podcasta? Ez. Badakizu zer den Biriki podcasta? Bai, badakit zer zareten, Bai. eta oso harro nago zuekin. Badakizu zer den Biriki podcasta? Ez. Zuek Biriki podcastekoak zareten. Hombre! Den Biriki podcasta? Biriki podcasta, badakizu zer den? Ez dakizu idearik ez? Ez, zer da? Ez begira, Biriki podcast da Barakaldoko hainbat gazteon egin dugun podcast bat, pues, euskara pues, jorratzeko, bermatzeko, eta pues, hainbat gai pues, hitz egiteko euskararen inguruan. Ideia ona, nik ez ditut asko entzuten, baina bueno, gainera Barakaldon euskara sustatzeko podcast sortzen baldin bada, pues, ongi etorria. Nik nire ustez oso ondo dago ez, baina ez da egin beharrolak momentu puntual batzuetan euskeraz. Euskara urte osoan egin behar da. Bueno, badakizu laizte aterako dugula gure lehenengo programa, ez? Ez, nekien. Laizte aterako dugu, así que adi egon, zare sozietara, eta ikusi egon kapituloa. Bai, ikusi. Eta ikusteko, ea presa den ikusteko, eta segitzeko... Bai, desiatzen ari naiz. Ederto, horrekin bai, Google hortu nahi dugu zure lehenengo kapitula ikustea. Dekagu YouTubeen, TikToken eta Instagramen, zero sozialak, nahi baduzu kapitula ikusi, laster aterako da, bale? Bale, eskerrik asko. Zuri... Ez dut lehenengo kapitula ikusi. Laster aterako da, Bai, eta momentu horretan ikusiko dut. Izango naiz lehenetariko bat ikustea. Ikusiko duzu lehenengo kapitulua? Bai. Laster aterako da. Bai, segura. Pues, egon adi sale sozietara, Biriki podcasta, TikToken, Instagramen, YouTubeen, guztietan, guztietan. Vale, ederto. Eskerrik asko, eskerrik asko parte hartzeagatik hemen, Biriki podcastaren pirulak eta programa eta podcasta ikusteagatik. Eskerrik asko zuei egiten ari zareten lan bikainagatik eta euskarari sekulako bultzada emateagatik. Kaixo, bakatu, badakizu zer den. Badakizue, edo nahi? Zinozkoa da hemen. Zinok ez? Kaixo, barkatu, ez? Gaude, arazorekin Barakaldon, jendea oso lotxatia da, eta ez du nahi gure galderei erantzun. Beno, eskerrik asko Ibai zure kaleko lanagatik. Eskerrik asko zuei, ustegatik kaleko lan hauek egitea. Zai izan da, lehenengo aldia? Bueno, bizka bat arrara jendera intzat, txako ez, nik ez daukat lotxarik, así que berdin eman dit. Bueno, ondo. Ja ikusi dugu denetarik dagoela podcastaren podcast. Mehaitu nik, hemendik aurrera, nire lehenengo aldia izango da, esaten dudana, podcast. Eta esango dut, podcast. Itzai. Ja dago, Podcast.
Ni bai ez dut podcast. Ez que oso zaila egitez ere, zera Que podcast. Gainera, eske Podcast. egiten baduzu, ez nizkoa. Podcast. Bueno, podcast. Lehenengo aldia izan da, jendeak biriki podcastaren inguru Hori da. entzun duela eta ja ikusi dugu denetarik. Bueno, gure lana da orain zerbait egiteaz. Ezagutzen ez gaituen jende hori pizkat gehiago ezagutzeko. Hori da. Bai, hori da. Biriki podcast. Podcast. Biriki podcast jendearen txatzabatzea, ez? Zenean, Bale, hemen bukatuko dugu. Urrengorako zer ekartzen diguzun. hobeagoa seguro. Bai. Eta gimnasia. Ginesa ritmika. Aplatu guzta dauzat, nire zaitazten, Pizza, guztiak oso benezkoan, ez? Bai, pizza garasik apuntatu pizzarena, ekarri barko duela pizza. Bai, azken kapituloan eukiko du como besoak super beteta. Tatu bat eta zu bezalen. Eskerrik asko, Ibai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Naiara. Eskerrik asko Aitzol. Ez dago apuntatu nire izena? Apuntatu nahi duzu? Buruan. Memoria. Apuntatu zu ez. Ilusia egiten dit, zelestela sentitzen naiz tonto bat neu bakarrik. Eskerrik asko na heldu zareten guztioi, eskerrik asko partekatuko duzuenoi, komentatuko diguzuenei, sare sozialetan jarraituko diguzun guztioi. Eta... A ver, es que dirección nos está indicando. A ver, no ez dago oberturarik. Eta baita Instagramen jarraitu. Gogoratu behar dugula, ze, claro, agian ez gaituz beste leku batzuetatik entzuten ari gaituz, eta Barakaldon gaudela, eta Barakaldoko jendearekin egon garela izketan, edo Barakaldon guruan behintzat. Eta, hori, besterik gabe. Besterik gabe, urrengo kapituloan ikusiko gara, eta biriki izan. Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea.